Guain iritsi dauna eta bertsolaritza garaian gaudenez, pelorrotan herria ezinbestekoa izango da Ueman egotea. Gure herria, euskalduna da, ezagutza aldetik mintzat ez dugu lako arazorikan, gaur ikusi pixka jetxirare badola ezagutzen. Erabileran dakagu guk ere arazoa eta horretan jarri beharra dakagu arreta, asteazura kanpotikan desente jende hurbildu zaigu inguruko herritatik eta atzerritikan ere desente eta nabarmena da horrek dun eragina hizkuntza erabileran, ezta. Baina arte beti pentsatu izan dugu etxetikan eta eskolatikan transmisio hori bermatuta geratze ezala, baina gero adinkideen artean eta harremanetan ikusten dugu hori ez dagoela bermatuta. Orduan badegu zer egina eta Uemaren lankidetza ezinbestekoa izango da guretzat. Ikusi eta hainbat proiektu oso ondo etorreko zizkigunak, pixkat harrituta gatu nahi zituzuen lanakin eta indarrakin, beraz, zorionak eta eskerrak mankomunidadean Uema hontan sartzeko aukera eman diguzuelako, udalaren izenean, mila esker denik. Eskerrik asko, olako adostasunakin Hernani beste Astigarraga eta Asteazukin batea Ueman sartzea onartzagatik. Gutzako gaur egun pozgarria da, gugea herria, ez? Datuak lehenengo aldiz emanduna eta dena martxan sprint batean jarri genuna, gaurko Batzar Nagusian sartu nahi genulako, ez? Hernanik baditulako ezaugarri bereziak, 20.000 gorako herri badarako, oso industrializatua dana, migrazio fluxu desberdina jasan dituna historian zehar, zuzenean eragin dutenak hizkuntzan, bai ezagutza mailetan eta bai erabileran, ez? Urteetan ikusi ditu datuak herri guztietan Hernanin bezala ezagutza handitzen jundala, ikastetxei esker eta bai helduen alfabetatzean eta egindan lanai esker, baita herriko eragileek eta elkartek hizkuntzai eman dioten garrantziai esker ere, ez? Eta etorri berri nola laguntzen dieten hizkuntzan irakaspen hortan. Eta bestetik erabilerana da, gure kasun erronka handi bat, ez? Eta nik beti aipatzetenana erabilera hortan erakunde publikoak dakan ardura eta eginkizuna, ez? Hernaniko udalean euskara hutsez egiten daulan. Hortaz, Uemak eta Umati proposatzen dian helburuekin bat gatoz, adostasun guztiz eta indarra mateigu. Historia ez da erresa izan, ze Hernaniko udalak orain dela 11 urte edo bere alkateak erabakizunean, garaiko alkateak erabakizunean euskara hutsez lan egingo zula, kontrakotasun handia bizituzun udal barruan. Handik urte batzutara, ondela urte ez asko, proposamenak egoten zean edo kexak egoten zean, zatik aurrei, auzoetan egiten genitun aurrentzako tailerrak euskara hutsez zean, eta proposamenak udal barruan egiten zean, gazteleraz ere aurrei tailerrak eman behar genizkiela, ez? Eta zorionez, 2022 honetan gaude, ez erabateko adostasunarekin, baina adostasun zabal batekin udal ordezkari guztiek Ueman sartza erabaki degula, ez? Udalak euskaraz lanan jarraitzen du, euskara planan datuak astontan eman dizkigute emaitza honekin, eta gutzako bez bat bada Ueman sartzia, herri desberdinak saretu alizatea, politika publiko euskararen aldeko eta normalizazioan aldeko politika publiko hauetan denak ere indarrakin juteko, elkarren artean begiratu gaitezen eta elkarren artean indartu, kanpotik datozen kontrakotasun hauei aurre egiteko, ez? Hortaz, pozik, guk zuluak prestatzen nahi ga, beti inbiriz behiratu izan ditugun udalerri euskaldunen kartela jartzeko Hernani. Zuluak prest, eskerrik asko. Egun ondeno eta nik ere jakina eskerrik asko, Astigarrako udalaren eskaera, Ueman sartzeko eskaera, ontzat eman dezuelako. Ez dakit aspaldi Astigarran izan zeaten, baino 15 urtean goiti bera aldatu duen herri bada. 3.500 biztanle zeuzkan herri txiki bat izatetik, gaur bertan 7.600 biztanleko herri koizkor bada, ezta? Eta 8.000-arako bidean guaz. Jaiotze tasa daukagu Euskal Herrikoaren bikoitza. Gure grafiko guztiak dira ezoikuak. Eta nola hasi da herria, batetik etxe bizitza asko egin dira, jende asko etorri da bizitzea, Donostialdetik bat, baino jaiotze tasa ere oso altua daukagu. Hau da, aur gaztetxo eta gazte pila bat. Eta
hemen erakutsi dituzuen egitasmo horiek sortzeko izan dituzuen zalantza horietan gabiltza buru-belarri sartuta, ez? Ezagutza datuak onak dira, Astigarragan, baina erabilera datuak oso kezkagarriak. Eta hemen erakutsi dizkiguzuen 2022ko balantze hortako bideoak ikusita, egia esan, irrikan gaude hasteko zuekin lanien hasteko. Erabilera datuak ez dira onak Astigarragan, datuen irakurketan aipatu duten perfil berri hori ez da, euskara lehen hizkuntza ez dun, baino ezagutza badaukan perfil hori, soslai hori da, bete-betian Astigarragan daukaguna ez da. Euskara badakin jende asko, baina lehen hizkuntza ez duna. Eta horri aurre egiteko, laguntza behar dugu, eta ze hobeto zuen laguntza baino. Hainbeste urtean pilatu dezuen eskarmentua, jakintza, lan egiteko era, guretzat pare-parian datoz. Eta alde hortatik, konbentzimentu oso hartu dugu, Ueman sartzeko eskaera egiteko akordioa, eta gaur etxera areta konbentzimentu handiagoz noa, ilusioz zuekin lanian hasteko. Beraz zuen laguntza jaso nahi genuke. Eman dezakegu, gauza praktikoetara junda, eta Hernaniarren baimenarekin, martxoko festa hundi hortarako guk, nahi badezue, sagardua jarriz. Eskerrik asko.